Urriaren 13an Debabarreneko BTT martxaren 5. edizioa ospatuko da. Mendi bizikletaz gozatzeko aukera paregabea. Debabarreneko BTT zentroaren ibilbide ikusgarriak ezagutzeko abagune aparta. Urtero moduan, Debabarreneko BTT zentroak Elgoibarko mintxeta kirolguneak hartuko ditu irteera eta helmuga puntuak. Ibilbideren artean aukeratu ahal izango dute bizikleta zaleek. 25 kilometroko laburra edo 45eko luzea. Biak Karakate mendian zeharreko ibilbideak. Begesa Garapen Agentziak eta Elgoibarko Udal Kirol Patronatuak antolatutako martxa herrikoia. Mendi bizikletaz inoiz ez bezala gozatzeko aukera. Eman izena urriaren 12 arte irubikoitz.kirolprobak.com webgunean. Parte hartu eta sartu oparien zozketan. Informazio gehiago irubikoitz.debabarrenaturismo.com helbidean.